Good afternoon, everyone, and welcome, Berriro, again, to North American Basque Organization's Bersolariza exhibition for 2026. Egun berezia badu hemen, a beautiful day, a different day, special day. I'll introduce the Bersolaris. Emango dut izenak Bersolari, eta makotxa ez da So as soon as I give their name, they'll come forward and we'll start with the program. I'd like to thank everyone at Esferik Asko, to the Basque Cultural Center, Espalatzia, Baskari, and that izan dugu gaur. We had a beautiful meal today, and I'd like to thank all those who have contributed to this beautiful, special performance. Bueno, lehenbizikoa. Bueno, badu hartzain batzuk hemen, zema hartzain badu hemen? Denek hartzain, ez? Okay. Bueno, ez dakit zemat badide hor, ibilbide Bakersfieldeko aldian, baina badugu guren artean auki bat. Lehenko auki, Oklahomako bat. Anyway, hau berezi mutil bat, atzo zantu nuen. I met him yesterday, he comes from Gernika tarra, baina
gure onki, gure kauboia, okojoamakoa. Saluda berri bat, a warm welcome for. Zera. Bakatu, Ibon Ejuria. Bueno, baitere badugu Donostere batzuk hemen torri denak. We have a couple of folks from Donosti who arrived that spent some time here in the States. Eta bat geratzen da hemen, berzia Europan dago orain. Lehenbizikoa dugu, munduko gizon bat. Parisen, Caracasen, denetan ibili Boiserin ere. He's been in Caracas, Boise, everywhere. Txalo berro bat. A warm welcome to Todor Azurza. Baiteri gure artean badugu plazera. Amongst ourselves, we have the pleasure of having hemen San Franciscoan bizi dena. Teknikoa, denetaik. Netako generazion Z-koa da, uste dut. Generation Z. Eta bersolari, itxaropenak ere. Oier Pastor. Urrindu. Gure bigarren donostiarra, eta aize politago gu baino, the prettiest of all of us. They named an airport after her in Buenos Aires, Argentina. She lives in Brooklyn now, bizi de Brooklyn. Txalo berri bat, mesedez. Nerea Ezeiza dago. Our next person, gure horrengoa, bersolari, hierteko denek zamuzen dugu, baina ni harritu naiz, nolaz, Wyomingin baute, etxeko saltzeko, zera, auto saltzeko izena berri zenean. They have a dealership in his name, I think it's in his name. Gorrititarra, nabartara, baina urtiak badu orain Rock Springs, Wyoming. Many years in Gorriti, he spends time in Rock Springs, Wyoming now. Martin Goikoetxea. Baitere badu politikoak hemen ere. Agertu di politikoak. Hau berezi da, politikoa, he's a special politician. Baina ofizioa du bersoka. That's his official, he's a bersolari. Placer handi da, mesedez. Segamako alkatia, from the mayor of Segama. Iker Zubeldia. Descansazu, urrindu. Eta bai, azkena, ondokoa, napartara, gorritarra, gorrikikoa, sortuz baino uste Iruñe biziten hori. Batzutan geratu da txapeldun, Naparrako txapeldun. Gure Julio Soto. Lehenik emango dute agur bat, agurte emango dute amerikanoak. Amerikanoak, entre comillas. Bueno, hasi gara.
Nina bertso eskatuko dituzen saioera, hasieramendiko. Gaur konpainia ezin hobea, ta jana ere oso ongi. Enaiz kauboia, ez naiz okia, gauza jakina da hori. I'm glad to be here, it is my pleasure. This will be part of my memory. Bertso saioa hasi dezagun, ongi etorri denori. Euskitze Joni ta Martinekein duela 3 urte jada, lehenengo aldiz etorri nintzen bertsotara holtza ontara, ta ordundikan zu San Francisco nire bihotzean zara, kaso lagunak ta ezagunak, jaso nire besarkada. Duela bi urte plaza honetan, bertso bat nuen nik bota, eta ordutik etzaigueten, ahots umil honen soka. Holtza gainean beti handia, izaten dugu erronka, baina gaitezen bertso kantuan oso gogotzuna torta. Arratsaldeon San Franciscotar, kantuan hasiko gera, Zubeldia eta Julio Soto etorri dira onera, bertsolariok bikainak dira, gozatu zazue aukera, entzule maite disfrutatuta, benga goazen astera. Agur bero bat bota nahi nuke, aurrean dagon sailera. Urtean behin etortzen gera, hau da gure ibilera. Hainbeste jende jator aurrean, ta bersolari hilera, neretzat oso pozgarria da, hau bezalako bilera. Plazera noski gure aurrean, badira hainbeste lagun, bertsolaritza eta euskara, hemen ditugu ezagun. Bertsoak onak joango dira, edonetik ez hain urrun,
bertsoak txarrak baldin badira, itzultzailea errudu. Ta jendetzari jarria zorain, zuzenean begirada, beti bezala lehenengo filan, hortxe dugu harria da. Bertsolaritzan Ameriketan, historiaren parte zara, zuk egindako bidea hemen, jarraitzen gu ari gara. Plaza honetan egia da bai, asko ditugu lagunak, barra ertzean eta mailan egin ditugu jardunak. Ikusten ditut plater guztiak, garbiak eta txukunak, hauek badira jente ederra, baina hobeak jatuna. Egia esan gaurko menua izan da ederta honena, eta zuekin bertso aspatzen oso pozik gu gaudena. Harria dakta besteek ere lan eder egin zenutena, gu ere orain saiauko gera, ematen daukagun dena. Euskaltasuna biziritago, hortan ez daukat ahardura. Ameriketan nola ikusten da, gaur hemen gauden modura. Oraindik biziritago, bersoa eta kultura, aurrera ere segitu zagun, guk hasi dugun ohitura. Eskerrik asko. Orain, agurra segitzen dugu, bai Juliotik hurbildu, eta alba da, zuei iruna berso eskatuko. Mutu itxusi gauden ezkero, eman zaiogun aseran, arratsaldeon jaun andereak, gaur gurea da plazeran. Euskal Herritik San Frantziskora, aurrera eta atzera, gu gogoa handiz etorri gara, zuei berso kantatzera. Euskal Herritik paraje hontara,
etorri zineten garaiz, aukera berri askoren bila, etorkizunaren usaiz. Amaikatxo lan egin dezutela, naizta esaten duten maiz, ikusi gabe nun sinisten, ta ikustera etorri nahi. Ikusi gabe sinesten zaila baita ze erremedio, bazkari ederra egin dugu ta ez gaude gero serio. Suerte handiko sentitzen dira, bai Iker eta Julio, pentsan oraino iritsi garen, bersoa dela medio. Egia esan aspalditxoan, hasi ginenak lan hontan, antzematen da jardun garela, tokita modu askotan, orduta erdiz jardungo gera, zuek denentzat bersotan, Euskal Herriko zati txiki bat, hemen usteko asmotan. Gai jartzaileak agindu arten, ari beharko da ari, Ikerrek gaur du lehen aldia, nizan nintzen aspaldin, baina aitor dut badaukadala, urduritasun ugari, pentsa edonor ez da aritzen, meior batekin kantari. Ez pentsa jende asko dauzkanik, Juliok dauzkan suerteak, berso horregin utzi dituzu, bastarrak parez beteak. Ameriketan nola badauden hain agintari fuerteak, hemen gehiegi ez du balio, Zeamako alkatea. Bueno, eskerrik asko, Seitzi du probakin. Eta lehen ofizioa, nahi nuke, alba da, Ibon eta Julio, Ubrizia. Zuk, Ibon, beitegi edo letxerie bat duzu, behi pila batekin. Julio, saltzailea agertu zaizu, letxerie da. Adimen artifizial edo inteligentzia artifizial berri bat saltzera. Inteligentzia artifizial hori letxeriako lan guztiei egiteko gai omen da. Julio Aztita, Iruna Berso. Zuk Ion beitegi edo letxeri bat duzu, behi pila batekin, Julio saltzailea agertu zaizu, letxeria adimen artifizial edo inteligentzia artifizial berri bat saltzea. Inteligentzia artifizial hori letxeriako lan guztiak egiteko gai omen da. Julio Azita, Iruna Berso.
Pentsa gaurtzen bat tresna eta modernidaden, behiak errape bete goizta arratsalden, zuk jeitziko dituzu xuabe, eskuak zikintzeko arriskurik gabe, eskuak zikintzeko arriskurik gabe. Inteligentzia klaske asko ditu xede, egin beharrote du beitegian mesede, dana egingo duela diozu ala fede. Kendu beharrote dit niri lana ere, kendu beharrote dit niri lana ere. Lan asko ez du behar lehen alperrat denak, pentsa orain makinak eta garapenak, inteligentzia hauek hain dira xuxenak, berdin jeitziko ditu behiak ta zezenak, berdin jeitziko ditu behiak ta zezenak. Beraz hori aldatzen behar da segitu, konbentzitzen zuzara luzaro aritu, behiak eta zezenak ondo aldut aditu, zure makina horrek egingo alditu, zure makina horrek egingo alditu. Gaur egungo tresnekin zenbat zora bion, kanbiatu dira ohitura eta usadio, baina hemen kitoak ez baitu balio. Makina ona da baina pixka bat kario, makina ona da baina pixka bat kario. Saltzeko antza duzu zure afizioa, zuk ez duzu ulertzen nire ofizioa, izan nahi baduzuzuk nire sozioa, lehenbizi esaidazu zein den prezioa, lehenbizi esaidazu zein den prezioa. Beitegian dauzkazu 4.000 eta piko, ta langile izan ez zintezen betiko, prezioa esaten nien naiz hasiko, bestela makinarik ez dit erosiko, bestela makinarik ez dit erosiko. Nahiko old-fashioned naiz, hori ez da arraro, hainbat langile ditut, ni horretan nago, eta balio dute guzti hoiek klaro. Zure makinak baino askozaz gehiago, zure makinak baino askozaz gehiago.
Eskerrik asko. Bueno, orduan gara, Martin eta Iker. Uri zaite biek. Martin eta Iker, zuen gaia. Zuek biek Matxin eta Salvador zarete. Aurten, 76 urte bete dira, iparraldeko bi bertsolariek San Franciscora bertso kantatzera etorri zinez. Alde hartan, kantuan ari zirela. Norbaitek mikrofonoa itzali zuen eta ezin izan zuten kantuan segi. Hemen ez dizue inork mikrofonoa itzaliko. Matxin eta Salvador eta kanta itzazuzue duela 76 urte kantatu ez zineztunen bersuak. Zuek, biak Matxin eta Salvador zarate. Aurten 76 urte bete dira, iparraldeko bi bersolariek San Francisco berso kantatzea etorri zirenak. Aldi hartan, kantuak ari zirela, norbaitik mikrofona itzali zuen eta ezin izan zuten kantuan segi. Hemen ez dizun inor mikrofona itziliko. Matxin eta Salvador eta kanta itzazuzue duela 76 urte kantatu ez zituzten bersuak. Zoazten zara. Mikroa isiltzea ez altzen arraro, gure isiltasuna betiko akabo, entzulei begira harrituta nago, orduan zegon jende berdina bai dago, orduan zegon jende berdina bai dago. Orduko kontuani esaten azuten, jendea omen zegon, orduan entzuten, baina bere problema haieke bazuten, zer kantatzen zutenez, zer kantatzen zutenez sinesten, zer kantatzen zutena ez zuten sinesten. Urteak joan dira gainera nabarmen, aldaketa haundi bat sumatzen da hemen, eskutara begira ipinita gauden, orduan atzaparrak latzagoak ziren, orduan atzaparrak latzagoak ziren. Batzuntzat bersoa ziraden erreza, eta beste batzuntzat oso aldrebesa, ezin ulertu zuten
bersoan jolasak, seguro nago haiek zirela frantzesak, seguro nago haiek zirela frantzesak. Horren beste urtean ezkera arindu, baina gure bihotza ez aigu samindu, Euskal Etxearekin gera maite mindu, guk esan genduena norbaitek egin du, guk esan genduena norbaitek egin du. Ordutik gaurrera aldatu da gola, horrekin ni behintzat pozerik nagola. Hemen ez dut ikusten nik haien odola, baina orain daukagu gu berso eskola, baina orain daukagu gu berso eskola. Mundua aldatu du denboraren formak, berso eskolan dabiltz andrata gizonak, tabladuan gainean gaur akats sakonak, lehenek hartzen zituzten bersolari onak, lehenek hartzen zituzten bersolari onak. Bersolaria daude hainbeste moduko, ezagutzen gaituzte azaldu orduko, baina alare hemen ezkera galduko, aurrera ere honek ez du egingo uko, aurrera ere honek ez du egingo uko. Eskerrik asko, Horrengo gaia, Julio, alba da, gurildu. Zubagarrik. Zuria da. Euskal Herritik Ameriketara, hartzain lanetan etoritako eskodun historioan. Ezaguna da, mendian egiten zituen zandu luzeten, subazten, hitzak zizeratzeko ohitura izan zutela. Pentsat ezagun, zu horietako hartzain bat zarela. Zein hitz idatziko zinuzte zuaitz batean azalean? Berriro, eskualeritik Ameriketara hartzain lanetan etoritako eskualdunen historian ezaguna da mendian egiten zuten ordu luzetan. Zuazetan hitzak zizaragatzeko ohitura izan zutela. Pentsa dezagun, zu horietako hartzain bat zarela. Zein hitz idatziko zinuzke zuaitz batean azalean.
Nik sortetxetik urruti neukan, bai itxasoko kresalan, Kalifornira etorri nintzen, nire osaba bezalan. Ardiak zaintzen aritua naiz, orainola orain ala, ta ene zuaitz bihotzekoan, ene zuaitz zerbitzalan. Eskerrik asko luzaz eskainin, didazulako itzala, didazulako itzala. Bi mila ardi zaintzen nituen, hauek ez zuten adarrik, ta arkumeak sortzerakoan, han izaten zen negarrik. Zaldi eder bat ere banuen, zegon zartu xamarrik, zakur bat ere zuri-zuria, laguntzen zidan beharrik. Beste jenderik etzegon baina, nienengoen bakarrik, nienengoen bakarrik. Egunak luze izaten ziren, artzaintzak badu berea, sosa nahidunak lan egin behar, ez alda hori legea. Tabernan inoiz elkartzen ziren, gizona ta anderea, nik emaztea han egin nuen, geroztik naiz alegrean. Animaliak maite ditunak, maite lezake jendea, maite lezake jendea. Bai, oraingoa, nahi nuke hiru urbiltzea, Nerea, Oier, eta berriro Julio. Zuek, hirurak jatorri eskolduneko emakume. Amerikakarak zarete. Astero biltzen zarete afaltzeko eta elkarri kontatzeko diozuen zuen senarrak zer kapritxo ematen dizkozute. Bertsoraldi bakoitzean gero eta kapritxo handiokoak izango ditugu. Berriro, astero biltzen zarete, zuek hirurek jatorri eskoduneko emakume Amerikarak zarate. Astero biltzen zarate afaltzeko eta elkarri kontatzen zuen senarrak zer kapritxo ematen dizkizuete.
bertsoaldi bakoitzean, gero eta kapritxo handiokoak entzungo ditugu. Zahartu gara baino, oino osasuntsu, haragia izaten baita arriskutsu. Egun ona badauka amultsu, batzutan ematen dit ezpainetan musu. Batzutan ematen dit ezpainetan musu. Astero plazera da, zuekin jatea, ezpainetan musua. Gerra labakea, neri irekitzen dit, bertsoan atea, astero bertso eskola, da konplizitatea, astero bertso eskola, konplizitatea. Neure senarra dut nik, benetan ez dia, eta ni maitatzeko hartzen du hastia. Aurrekoan sartu zen beterik saskia, zuaitzan azalean intzun marrazkia, zuaitzan azalean eintzun marrazkia. Egun ona badauka lehen esan da nago, musuka hartzen dizkit ezpain eta ago. Eta eguna badu on baino onago, batzutan joaiten da pixka bat berago. Batzutan joaiten da pixka bat berago. Julia hori alda, gazi alan geza, horrek sortzen aldizu, pixka bat estresa. Gaur igande honetan, egin dugu meza, ta senarrak egin dit, kriston hamburguesa, ta senarrak egin dit, kriston hamburguesa. Maitasunak bateria zetekina, bestea sukaldean ofizio gordina. Nireak ekarrizun azkarra jakina, behiak eta zezenak jeisteko makina, behiak eta zezenak jeisteko makina. Bakardadean nola den gauza bat txarra,
Erdi bortxaz hautatu nun nire senarra, lana baino gehiago maite du patarra, ez da onona baino ez da gizon txarra, ez da onona baino ez da gizon txarra. Horregatik astero gu elkartzen gera, elkarri egiteko zenbaitxo galdera. Astero ematen du eiteko aukera, eta gu elkarrekin gatoz ospatzera, eta gu elkarrekin gatoz ospatzera. Egiak esateko badugu orena, etxean behar dugu legea ordena, ta senarra askotan da nire kondena, lagunekin joatea opari honena, lagunekin joatea opari honena. Bueno, bai, oraingoa hiru zate. Berriro Martin, Julio eta Iker. Uri zaitezuek. Saioaren erdialdera heldu gara. Librean Iruna bat buelta egiten utziko dizuegu zuei Iruri. Berriro. Saioaren erdialdera heldu gara. Librean Iruna buelta egiten utziko dizuegu zuei Iruri. Eguerdit erdiz hasi garatan, egin zaigu arratsalde, ta buelta batzuk egin genitzan, ala egin digu galde. Orain artean aritu gara goxo suabe, suabe. Jendea pozik dago nestakit, txaloak kario daude. Jendea pozik dago nestakit, txaloak kario daude. Bersoak hemen kantatutzea, da gaurko gure agenda. Eta guri entzundakoan, gauza ongi ulertutzen da. Julio txaloan eske dago, hortan hartu dute manda. Merezi aldu horrek ere, txalo asko jotze eman da. Merezi aldu horrek txalo
asko jotzea eman da. Ala beharrez iritsi gera, saioan erdira, holtza gainetik antzematen da, egundoko ikusmira, ta ipini naiz erdian dagon, giza semeai begira, lotan dagola dirudi baina, bersoa gaizen ari da. Lotan dagola dirudi baina, bersoa gaizen ari da. Hau etorri da berso entzutera, ta ez bakarrik jatera. Badakizue olola nola ez dugun usten kartera. Ta nahi gabean burua ere nola joan zaion bera. Bersotan nolari garen gu hortik kontuak atera. Bersotan nolari garen gu hortik kontuak atera. Beste histori bat esan nahi nuke, ez da izango arazotan, Julion ama eta biok, azik elkarren auzotan. Garai hartan ez gendun pentsa, gu gaurko pausotan, Ameriketan osaba eta iloa hemen bersotan. Osaba eta iloa hemen gaurari gera bersotan. Berso kantuan osaba zarra eta iloba gaztea, edadeagin bihur liteke, lantegi hau kontrastea. Biak bersotan ikusi dira, ze argazki ilustrea. Arrarogoa izango genun, biak lanen ikustea. Arrarogoa izango genun, biak lanen ikustea. Bersolariak esku motelak, baina begia ernea. Martin izan da nire bersoa ernetu zedin bermean. Bera osaba ta ni biloba, ta plazerra da enea. Gaur familiko hiru gaude ze Iker da nire semea. Gaur familiko hiru gaude ze Iker da nire semea. Nere historia Julio gaintzat hartua digu biziki.
Pozinago nik ate hori, gaur hemen baitut ireki. Begiratuta gizon handia, eta nago gizon txiki. Bersotan ere oriona data, ni txarra dut gaur aitziki. Bersotan ere berauna data, ni txarra dut nere aitziki. Txapelen batzuk jantzita dago, bera Nafarro aldean, bersotan ona omen dagola, Martinari zan galdean, berdintxu dio dutxa barruan, gelan edo sukaldean, Julio degu bersotan ona, bakarrik ari danean. Julio degu bersotan ona, bakarrik ari danean. Araikerrek bersoen bidez jo nahi liguke fandango. Serioz balitz ez berso hori ez zuen ola emango. Baino aizue altuta baju izan hemen gozein hango. Munduan onik elitzateke txarrik ez balitz izango. Munduan onik ez litzateke txarrik ez balitz izango. Berso ederrak botak baditu, Julio bere bizitzan, ni bezelakoak horren ondoan, ia zergatik gabiltzan. Bost edo sei txapela ditu, hori nahi nuke nik esan. Jakin zatute suerte hori, ni sekulan ez dut izan. Jakin zazute nik suerte hori, sekulan ez dutela izan. Zorte kontua ez da izaten, horretan seguro nago. Familidana pasatu dugu, goi eta azpi luzaro. Aupa mutilak eser gaitezen, lan hau bukatuta dago. Saio erditik bukaerara iritsi baino lehenago. Saio erditik bukaerara iritsi baino lehenago. Bueno, eskerrik asko. Bai berriro Iker, urbildu beriz Iker. Jauna alkatia Iker. Uda heldu da. Eta atzian dizuen zeak, zegamarra azaldu zaizkizun eskola amerikara dira. Euskara praktikatu nahi dutenak. Bakoitzari lan bat eman bihar diozu udarako. Zure bersoren ondoren lana onartzen dutene,
erantzun beharko dute. Alkati Iker, uda heldu da, eta atzean dituzun xeak segamarra azaldu zaizkizun eskual Amerikara dira. Euskara praktikatu nahi dutenak. Bakoitzari lan bat eman behar diuzu udarako. Zure besoaren ondoren lana onartzen duten erantzun beharko dute. Ajuria jauna horra azaldu da, gaur udaletxe aldean, uda garaian baserritarrak, estu nola ibiltzen gean, hau belarretan ipiniko det aldamenean parean, euskeraz ez du egingo baina, ikas dezala lanean. Belarra mozten jardun beharko, ta garbitu hainbat zoru. Besoan ez dut nahiko muskulo, ta zer egingo diogu. Taberna baten nahiago pasa, eguneko hainbat ordu. Inteligentzia artifizialak nire lana egingo du. Todor hor dator gora begira, altu bai dauka buruan, etorkizun bat izan nahi nuke, aberatsa segurua. Hau izan leike gure bankuko presidente eta burua, ea bat dolar bihurtzen duen zeamako ondirua. Finantzan hemen aritua naiz, bera eskaera normala, baina euskeraz gutxi dakita, izango naiz ni apala. Beraz oraintxe azalduko dut, nire plana berehala, hemen dirua nik egiteko, alkate nahi dut itzala. Mutil gazte hau etorri data, eman ditu lau bost buelta, gorputza dauka harina,
ia dirudi atleta, ta pentsatu dut oso aguro egingo dula lasterka, hau hartzaintxakur hartuko nuke, lehengoa sartu zaiteta. Lasterka egin dut nik bizitzan, hainbatetan eta asko, izan niteke hartzaitxakurra, edo behar bada asto. Ez dizut jango belarrik ez dut jango hortik lasto, baina atleta deitu didazu, behin eskerrik asko. Gero nerea etorri data, harritu egin naiz ia, bisaia dauka ilun txamarra, beti hain dago seria, inolaz ere etzun lortuko, simpatikaren saria, udaletxean hartuko nuke, olako sekretaria. Aizkorri hau da altua, Empire State bezala, taudaletxera, horra barrura, joan behar detla berehala. Sekretaria lanetan orain, jarri beharra uzu ala. Sekretaria izatean truke, bertxotan egin nahi dudala. Martinek ere egin nahi zuen, gure herrira saltoa, kale garbi zen ipini dut hau, maite du lagun urkoa, egu erdira iritsi eta, hau da sorpresa gaurkoa, ordu erdian saldu ez du da, udaletxeko autoa. Ni ere orain banua zuri, erantzuna ematea. Entzun ere egin behar da, ez bakarrik esatea. Beraren ofizioa nahi du, nik orain hemen txeatea. Ezagundu honen berak, zehamako alkatea. Kaixo Julio nere izena, ala hasi da solasan, ta esan diot zatoz barrura,
ta sartu da bere kasa. Mutil zaintxua eta azkarra da, ia 2 metrotan pasa. Politikari txarrenak ere, behar du guarda espaldasa. Zakurrari dok etxeari jaus, ta oton berriz udazken. Euskeraz hasi orduko, hasten zaizkit aditzak nahasten. Guarda espaldas lanik niretzat, zeari zara solasten. Nik uste askilan badudala, zuen hizkuntza ikaste. Horrengo izan da koplatan, eta presentatzen dide Ion, Julio, Martin, eta Iker. Saioa amaitzen hasteko, egin izazue koplatan zerbait buelta. Saioa amaitzen hasteko egin izazue koplatan zenbait buelta. Saioa ere aurrera doa, ari garelakoari. Azken puxka bat egin dezagun kopla batzuek kantari. Ia aurrera dijoa eta aupan eskata mutiko. Lo zaudenak esnatu dira ezkera gaizki hariko. Hainbeste jende etorri dira, bazkaria egitara. Horrera torze ongi da baina ez dago ongi ez lotara. Hainbeste bertso entzun ditugu lehenengo ta azkenengo. Nik ere siesta botako nuke zuen lekuan banengo. Ta Ikerrekin harritua naiz jakin, ez nuen ez jakin. Salvadorrena egin du baino gehiago dirudi makin. Ara mutila ualdamenean horren plako eta lerden. Zuke Salvador ematen dezu, bersotan hasi baino lehen. Ni ere hemen hori pentsatzen jarria gaur nago berdin. Ni bakarri naiz hemen iduri zaiguena bai matxin.
Alkate izaten oso errez da, agian zegama bueltan. Igual aurkeztu beharko duzu, hemengo primarioetan. Aizuta Martin entzun dudanez berso eskola bat badan. Atzeko hauek aditu eta irakasle ona zara. Arrazoi dezu esan liteke, horren ondo kantatuta, sekula inorrutzi aldezu, kursoa suspendituta. Nere ikasleak esan nahi du nik, oie beti ditut maite. Eta kantatzen dutenenik baino gehiagore dakite. WhatsApp ibiltzen dugu bertsotan, tresna ona alegia. Hau da aurrez aurre gubatzen garen gure lehenengo aldia. Lehen aldia bada gaurkoa nago pentsatzen hasita. Elkarrentzako izango zela aski opari polita. Ni Juliokin eginda nago, gutxinez 300 saio. Aseran ez da erreza baina, kariñoa hartzen zaio. Hemengo bostak gure eskola, haintzen dugu zoin maite. Oie aurrera segitzekore, aurrerako jarri zaite. Hiruren saio ez ditugu egin, hori ezin disimula. Baina onartu behar dut alkarri kariñoa diogula. Bueno, horrengoa, izango da puntuka. Profesortiko da Nerea, Oier, Julio eta Iker. Horrengo puntuko izan da, azken agurren aurretik, zuek puntuka jarriko zaizuztuko. 10 txikian. 10 txikian, azken agurren aurretik, zuek puntuka jarriko zaizuztuko. Berso saioa ere hasi da bukatzen. Beharrezkoa zen. Meriendarako ere ordua da heltzen. Edo batzuk barrara gera gerturatzen. Denok hemen kantuan garela saiatzen. Orain behintzat ari da jendea txalotzen. Orain behintzat ari da jendea txalotzen. Pixkanaka berotzen ari gera sua.
hori da pultzua. Eta baita zabaltzen aizaigu burua. Zuekin kantatzea da kriston luxua. Guretzat ere todorrala da kasua. Ez dira eskatu behar txalota musua. Ez dira eskatu behar txalota musua. Ta berriro jentean begitan hartuta. Kanta kantatuta. Kantatzeko genuen handia irrika. Pozik sentitu gera hemen elkartuta. Airea oanta hitzak kantatuta. Burua berriz ere bera jeitsi duta. Burua berriz ere bera jeitsi zunta. Baleri eta Xabi zelan itzulpena. Dena zuzena. Ezin dute hobetu berez txarra dena. Zelebrezko gauza da gure tonuena. Itzultzen dute baita hitzetan etena. Gurea asmatzeko dezue baimena. Gurea asmatzeko dezue baimena. Azuek ikusi azori gorakada. Gure postu gara. Hainbeste jende bertan nolako pasada. Pasatu egin zait kasi hanketan dardara. Ta ze poza zabaldu degula euskara. Ezin kendu gainetik nabil ni jet laga. Ezin kendu gainetik nabil ni jet laga. Ta egin diguzue goxo kasu. Emanik bi musu. Bibegi adi benetan indartzu. Gu ona oso potzik etortzen gera usu. Kantatuko dugu guk astiro edo kutzu. Eskatu gabe tori txalo eta musu. Eskatu gabe tori txalo eta musu. Bueno, ja, azkenan gara, ja. Azkena egurra egin dugu denek, orai? Batxa, eta zuek puntu jarriko, abarkatu. Zaila maitzeko, azken egurra baina, bazkatzu denek. Bere azken agurri egin dugu. Bai.
Berez plazera izan da, gaur zuekin agertzea. Xabi eta Baleri fin-fin, kubrituz gure atzean. Maiki ta Janeti zorionak, berdin batata bertzea. Urte luzetan nola jarraitu, mil esker Euskal Etxea. Gure saioa bukatu zaigu, izan dena dotorea, berriro ere zabaldu dugu, hemen Euskaldun lorea. Zu San Francisco nik betirako, zaitut bihotzan gordea, ez baitaukagu Ameriketan, bertso zalerik hobea. Hau da gure orea, hau da gure orea. Azken agurra eta eskerra, Martinentzat dut gordea. Bera izan baitut bertso bidean, maisu eta mentorea. Bera izan baitut bertso bidean, maisu eta mentorea. Goazen azken agurra eskutik hartzera, bertsoa ibili dugu hitzetik hortzera, ta hitz egin nahi nuke zuen bihotzera, gaur ere etorri bainaiz etxetik etxera. Ta plazerra izan da betiko antzera, zuekin egotea ta zuen ertzera. Bazkari eta saio ederra, mil esker gaur zuri, bertso zale zara. Bertso kantuak euskara du oinarri, egin diezaiogun honi errepara. Ta euskaldunon oinarri euskara ez aldaba. Zer gara euskara bera ez bagara, Filip ta Balerin hotzikara. Ekarri genuen guk gurekin euskara, Euskal Herritik Amerikara. Ameriketan gaur euskaldunak gu gara, atera euskera plazara. Euskara! Atxalde derra izan dudala, ni nago hemen igarriz. Bersolariak hainbeste gauza, zuen aurrera ekarriz. Batzuk berbada serio eta besteak bai daude irriz. Urrian hemen biltzeko asmo,
Oietan geldi naiz berriz. Nik ere hartzaino bola daukat, nahi dizuet azpimarra. Guretik etzan inorretorri, bidea luze xamarra. Bidartardenei eman nahiean, eskerronak barra-barra, zurien zule hurrengor arte, ene lagun euskotarra. Orain badakit badaukadala familia amerikarra, larai, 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 familia amerikarra. Zuen beita zuen ardi, jintzinetenak aspaldi, ordutik ona ze aldi, oraindik ere hemen zaudete, beraz animo denari, gurasoek emanari eletan nola kantari. Eutsi gure hizkuntzari. Bueno, eskera deneri, bihotzez gure etortzia, eta berriro ibiltu dugu. Eskerrik asko deneri, thank you for everyone for coming, and we will do this again in October. Argazki bat atari dute. Bale, eta mesedez, Valerie eta Xabi, urbitzeko. Come on up, the hardest workers here. Okay, eyes wide shut. Smile. All right, beautiful. Here's your cat. Gracias.